naiz, orain dela 42 urte margotzen dute lan emazanen. Hasi nintzen margotzen 75ean, Jose Mari Lopez-Etxeekin, abilikoa baitzen, eta berak erakutsi zidan zer zen pintura. Nik orduan 22 urte nituen eta enekin bat ere zer zen mundu hori, eta bereari esker hortan sartu nago, eta izan da nire biziko altxorra azkenean. Ez dakit artistaren eraginik baduten, bai, denek badugu. Baina nik izango nukena da, azkenean kreazioa, sorkuntza dela gazte denboratik, nahiz eta pinturez ezagutu 22 urte baino lehenago, nire grina ez, kantuak egiten, idazten, olerkiak egiten, eta Jose Mari esker ikusi nuen zer zen pintura. Eta orduan, ze pintorek edo ze margolariek izan duten eraginan eregan, lehenbizia Jose Marik, hori dudarik gabe. Jose Marik ere beregan izan zuen batez ere Cézanne. Eta Cézanne izan da beti nire oinarria. Baina, momentu batez, orain dela 20 urtez, ezagun, Cézannetik urrundu nintzen pixka bat kolorean falta ikusten niolako ez. Orduan, argia eta kolore bizien bila. Orduan, hor badire arte munduan espresionismoa deitzen dena, eta espresionismo abstraktoa batez ere. Eta orduan, espresionismotik, faulistak eta, ez nuke sartu nahi horako rollotan, baina azkenean hori da, ez? Bakotxak bere barnean daukana erakustea, naiz eta ezer ikustekorik begien aurrean dugunekin, ez? Nik esango nuke espresionismo abstraktua naizela. Baina, bereztasun batekin ez. Espresionismo abstraktua da, espresionismo eta bihotzetik ateratzen zaizuna, keinu arin batekin egina ez, hori alde batetik. Eta abstraktua berak esaten duen bezala zer den ez. Baina, nire pinturak beti badauka, nik ditzen diodan absolutismo. Abstraktua, baina erroak. Eta nahikoa da abstraktu zerbait egitea, edo horri eranztia, edo isastia, gehitzia, horako kuadroetan bezala, ez? Txantxa bat, kutxi, ezer figuratiboa paisai bat bilakatzeko, ez? Azkenean, hori da nire pintura gorko egunean. Abstraktorantz joaten den figuratibo bat. Nire margolanak batez ere goizeko 6:30 edo 7:00 jiki, eta hor goiz guzia aitu lanian. Atxaletan, igual gauzak rematatzeko edo gauzak egiteko, baina sorkuntza, egiazko sorkuntza, batez ere goizeko 6:30, 7:00
10-etara, 11-etara hor. Eta hor ateratzen zait, nahi dutena. Esan nahi dut, nik badakit pintatu baino lehen, aterako zaitena gustatuko zaidala. Esan nahi dut, ez bali badu gogoi pintatzeko, badakit aterako zaidana, ez dela nire gustuko izango. Eta bali badago gogua egiteko, pintatzeko, margotzeko gogua, badakit aterako zaitana. Eta orduan, biak bat egiten dute, eta goiztia bai. Nire gaiak dira desberdinak. Lehen betiko Baztango paisaiak izaten ziren, ez? Ateratzen ginen Jose Marikin, Ana Marikin, beste batzukin, kanpora margotzera eta Baztango gaiak, ez? Bueno, eta gero eta gutxiago ditut gai horiek buruan, nahiz eta bastan pintatu, ez? Margotu, baina horako galderazko puntu bat bastan da hau, berdin zait bastan edo ez bastan izatea. Neria ez da gaia importantzia, baizik eta pintatzeko manera. Eta pintatzeko manera hori, espresionismoa eta abstrakto hori aurrera eramatea, nahiz eta batzutan horako tantxa figuratibo bat. Hori da nire gaia. Gaia da, azkenean, estiloa. Bastan, ez bastan, guztiak, portuak berdin zait. Hola egiten ditut, baina ez da hori garrantzitsuena. Nafarroko pintura nahiko nuke jakin zer den. Zako Nafarroak ez balin zaitu kontuan hartzen, bazuk ez dakizu zer den Nafarroko pintura. Ni hemen hori dela 20 urte bizi naizela, 40 urte pintatzen dutela Baztanen, eta ez dut uste Iruñako egunkari batek edo telebista batek edo norbaitek zerbait egitean nire pinturei buruz. Xaloak bai, Xorrosinek ere bai, Baztango jendiak, ez? Baina orduan, Nafarroko pinturaz ez nuke nahi zerbait esan instituzionak ez gaiturako ezautzen. Nafarroan Iruña da, eta Iruña daudenak bai, eta Iruñetik behera ere bai. Iruñetik gora daudenak gutxi, eta ni ezer. Pinturaz bizitzeko ez da erresa, baina nola esan. Pintura bizitzeko inbar duzu arimaetik, bihotzetik ateratzen duzu pintura. Gustokoa izaten duzun pintura eta nahi gabe bat batean ikusleen gustokoa izango da. Esan nahi dut,
zerbait bihotzetik ateratzen bazaizu eta gustoko baldin baduzu, ikusten dutenek ere maiteko dute. Igual ez dute esplikatzen zergatik maite duten, baina maiteko dute. Eta orduan, kolorengatik, formengatik, mila arrazoinengatik, ez? Orduan, niri goizetan eta gogoz egiten dituzten gauzak gustatzen zaizkit, eta uste dut, etortzen diren jendeek gauza horiek bihotzetik egindako gauzak ikusten dituztenean, gustoko dituztela ere. Orduan, denak ados. Bi aholku dudarik gabe, bat xumea izatea. Xumea ez den jendia gutxi egiteko daukak pinturan. Pinturan behar da esperientzia, behar dire urteak. Eta jakin zer gertatu den arte munduan, eta hortik influentziak hartu eta eraginak, baina jakiduria ez da bat-batean hartzen, bat. Bi, ikusten ditut batzuetan nolako jubilatuak hasten direla pinturan, ustez eta pintoria direla, ez zire pintoria, pintatzen dute, baina zire pintoria. Bi. Eta hiru, esango nuke, lehenbizikoekin lotua, ez? Esperientzia horrek dena egiten duela. Eta orduan, ze aholku emango nioken, izaditik alde egitea, kopiatzetik alde egitea. Berak sentituen gauzak egitea, maisuenganik ikastea. Eta hartzia, behar dena, eta hori ez da kopiatzea. Behar dena eta behar ez dena, denek hartzen dira, beti hartu dugu, nunbaitetik zerbait. Eta orduan, gazte bati, batez ere xumea izatea. Nahiko nizueke zikatu pixka bat, hiru margo horien artean dagoen diferentzia eta lehenbizikoz hasi, ikusten duzu hemen badirela bi baserri, ez? Bi baserri beren teilatoekin, non daude kokatuak bi baserri horiek, inork ez daki abstraktua baita, baina bi baserri horiek bilakatzen dute abstraktua paisaia. Paisaje bat, ikusten zuet, hemen daude paretak xuriak, teilatuak, eta hemen balengo bat, eta lauza batzuk, bale? Hemen berde batzuk, erakusteko soloak badirela, hor, belaiak, ederki. Eta, esatzen gira, onera. Begira, bien arteko koloreak berdintxu dira. Estilo berekoa baitira, baina hemen txuriek ez dute teilatorik. Eta ez dute teilatorik eta orduan abstrakto purua da. Hemen aski litzateke
Teilatu bat jartzia hemen, beste bat eta beste bat, 3 teilatu hor dauden bezala, hemen garrena, xurien gainean. Abstrakto hori, hau bezalako paisaia bilakatzeko. Bakarrik horrekin. Eta 3. Hemen dagona, bada erdi bideko kuadroa. Ikusten da hemen, teilatu pixka bat desgozatu dagoela. Hemen ere, pixka bat, eta hemen raia batek teilatu erakusten du. Baina, agian ez da nahiko erakusteko paisajea dela. Perdón, txik, honekin, enborraiekin, arbolak egiten ditut. Orduan badago daude arbolak, etxeak eta bideak. Hemen ezer ez dena, baina hemen aski ditzateke teilatu jartzia eta berde horiei, klak, makil txiki bat jartzia, hau bezala izateko. Eta horrek badu denetarik, badu arbola, baditu paretak eta teilatua, eta badu balengoa. Hau da paisai bat. Hau da paisai erdi bat, baina esan dezagun paisaia dela ere, eta hau da abstrakto purua. Baina 3 badute zer ikuserik. Estilo berekoa dira. Eta hori da gaur egunean maite duten pintura ez. Ni margolaria naiz, behin dela 50 bat urte hasi nintzela margotzen, 22 urtetan, lehen erran duten bezala Jose Marien eskutik. Baina, nire bakarri margolaria, zen nahi dut, nire mundua da kreazioa. Orduan liburuak idazten ditut, eleberriak, olerkiak, eta kantu haunitz egin ere. Baina kantuetan eta olerkietan askotan, nire margolaritzaekin lotua daude, kreazio goxe horrekin. Tardon, oain gatatuko duten kantua hori esaten du, ez? Nire etxea ireki nahi dutenean, ni ireki nahi zenean, bestekin dago. Baina nire kreazio munduan bakarrik egon nahi dut, eta zeiterritain ekitzen bali mainez, agian hortarako da, bakarrik egoteko, hainbeste denbora, eta hortik, bukatzen dutenean, badut nire etxea, hemen egin dituten gauza guziak, erakutsi nahi, ez? Baina, egiten duten bitartean, nire mundua da, ez? Badu neronek itxi, ate itxita, ez da atea, edo ez dago itxita, agian ez da nere etxea. Ez badu neronek itxi, leio itxita, ez da leioa, edo ez dago itxita, agian ez da nere etxea. Zabaldu otoi bizia, irria, begitartea, eta belarria, irria, begitartea, eta belarria. Neurea, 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 eta neurea, neurea, eta neure etxea.
irekia